Gizaiden pertsonak laguntzen ditugu beraien bizi proiektua ahalik eta egokien garatu dezaten. Berezitasun bat badaukate eta da buruko gaixotasuna daukatela eta horrek bere bizitzan zailtasun asko eman dizkie. Horregatik da oso importantea bizitzan zehar sentitu izan duten bakardadea, ez diela ulertzen, aukera galdu dituztenaren sensazio horri aurre egiteko pertsonak inguruan edukitzea. Hartzen dugu kafea, bakoitze bere kafe maniakin, jo largo, jo korto, nik azukrekin, eta horrela. Jaten ditugu erroskila batzuek, eta ordun beraiek esaten didate zer egin duten asten zehar. Noa jundiran, zeinekin egondu diran, noiz ateratzen diran, eta ostiraletan nola izaten duten paseo, ez dakit nola deitzen diren beraiek, orduan ze museotan izan diran, zer ikusten duten. Nik nire lagunekin ateratzen naizen bezala. Dira nire ostiraletako lagunak, ostiraletako kuadrilla.